Bueno, ba, nahi tornaz, atxabaltakua, onjala ja 10 urte hasi nintzela teniseko, tenisien harremanekin, jolasten hasieran hobi bezala, futbolakin ibili nintzen hasieran, eta hobixakin tenisian hasi, eta jarraitu, oin arte. Tenisa? Ba, hasieran egiz esaten botzut izan zen pixkat probatzeko, hor. Ze honitzen be futbola eta gero, nekixen saskibalera fan, tenisera fan, bisetan horre honitzen. Baina azkenien tenisa hasi nintzen frogatzen, tenisen oso gustura honitzen, asko gustau jaten, eta hori aukeratu nahi nintzen zen. Ze ez da, egisa da azken aldi honetan, ja badia urtiak gure baitaran tenisa dauela hemenka, baina ez da oso ohikoa, akaso samurragoa da beste kirol talde batzuk. Bai, normalien hori da gauzia, kirol taldeak hemen die askoz be, jendeak okeratzen dau kirol taldeak, kirol individualak baino gehiago. Orduen, karo, tenisa aukeratzia, ez daukotzu aukera asko, ez diogote normalien aukera asko, baina, aukeratu inauen. Eta konforme egindako autuakin? Bai, azkenien beste mundo bada. Mentalki gogorra da, gainera hasieran izaten bada hori. Normalien, hemen entrenamentutan, karo, oso ondo entrena olaiketzu, baina gero txapelketetara fan, partidora fan, bakarrak ikusten zare, bakarra. Hortxe zerbait txartu itzen bozu, zuk itxozu, txarto. Orduen, zuk gestionau biozu hori, ondo gestionau biozu, txarto, hasiera, hori ikasketa prozesua da. Orduen horrek ematen. Tenisa telebistan oso polit ikusten da, eta gainera guk komentu du hasieran, ez? Sari emuten dau baju dauela, baina gero raketi hartzen dozunean, ez da hola. Ez da ematen, gainera, behin pistara sartzen zaren nien, azkenien telebistan diferente ikusten da, eta ez da ikusten hain beste velozidadia, diferente ikusten da, baina behin sartzen zaren nien honen, lehenengoko impresioz ez da, hosti. Haundixea da, eta ez dakizu zela hartu lehengokuen, gero saria, eta gero lehengokoa faten jatzu kanpora. Ezberdina da, ohitura hartu arte azkenien saia da. Eta hortarako jokatu. Bai, ez dau beste atajoik, ez da atajoik. Are gehiago individuala izan da, ez da? Bai. Zuk ordu asko sartu bide, baina ordu horrek sartzerakuen, igertzen da aldaketak, eta asko hobetzen da jokua, eta behin eta gehiago ikasi, hobeto da. Aitorrendako ze izan da zaiena? Ze kolpe, ze movimento? Bueno, depende. Azkenien, hasieran danak. Eukitzen duzu golpe batzuk beste baino hobiagoak, baina bestela eixena, igual sakia zango nahi. Sakia ontsa ez dakot oso ona, así que sakia zen. Pentsatzen dut, sakia berez dala saia, ja ez dut esaten, sakia kolokatzera baldin bagoiaz, abiadura emutia. Bastante, hasiera gainera oso ondo bota bizu pelotea gora. Ez baldin bakitzu oso ondo pelotia gora botaten, sakia asko mugiruten da, eta hori ez bozu kontrolatzen, bestia esango dut. Lehen ipatu duzu mentalki, ez? Olako partidu baten aurrian, ez dut esaten txapelketa handi bateko finala, baina olako edozein txapelketarako mentalki indartsua izatia, pentsatzen dut tenis saliondako, oindala egun batzuk, Nadalek Melbournen jokatutako finala, zuk ikusi duzu badaki hasieratik bukaerara, mentalki gogorra izatia ezinbesteko dala erakutsi eben. Bai, hor ikusi izan, partidu hortan ikusi izan, Medvedev 2-0 jarri zen gainen, eta Nadal hor egon zan mentalki etzan partidotik fan nino, momentu ganetan egon zan hor, Nadal, eta bestia pixkat aflojan izan, Nadal gora, eta hogeta badarrena. Eta momentu batian erabaki zeben, jokalari baina nik ikasi diotena beste batzui erakutziko doztet, eta umiak egiten dituzu irakasle jarduten zara. Bai, hasieran hasi nintzen umiekin.
lehintzeskora kilorakin hasi ginen pixkat klasiak ematen, eta hasieran umiekin hasi nintzen. Eta gero lehen hemen zauen irakasliak Gasteiza joan zen, eta tokau jaten niri salto hori ematia eta helduei klase horrek ematia. Ez dakit, naturala egiten jat. Tenis asko guztetan jat, eta asko ikasioten beste urte gonda, ikasi dotenak, beste jendiei disfrutatzeko eta dana, hori behik irakastia, gratifikantia da niretako. Zuk esango doztazu, aberasgarrixa ez dako dudarik izango bala, baina xamurra da, zezea dineko neskamutikuekin gabitz? Bueno, hasieran, hasi nintzen sortzitik 12ko urte tarte horretan, hasi nintzen klasiek ematen. Eta, hasieran, ez da erresa, nahiz eta uniak oso azkar ikasi. Hasierako momentuak, azkenean raketia hartu, ez dakizu nola hartu be, lehenoko pelotia txarto jotetzezu, umiak urduri jartzen dira. Orduan hori gestionatzia be, zaila da, baina gero nik eukidoten esperientzia azkenean oso ona izen da, umiak oso gustora ibili die bai. Eta hori mentalki, prozesu hori ondo. Arrasaten tenisa dau, Arrasate kirol elkartia barruan, padelakin eta eskuaxakin batera, hor 3 lagun zauzai, gero bakoitzak kudeatzen duzu arlo bat, zuria tenisa da, baina badakigu azkenaldi honetan padelak be egundoko injar hartu dauela. Boom del padel ez dena, bai, eta hemen ikusten da, kantxetan ikusten da, beti atope daz kantxa, gero klasietan be bai atope daz. Atope da, oso afizinua sortu da, padelien, ze gainera gaztiak ikusten dugu gazte desente etorten beho jolasten. Eta bai, padelak boom hori euki dau eta oso ondo da. Zuk padelian jokatzen duzu? Bai, padelian emateko, klaseako emate ditut padelian. Ze diferentzia dau batetik bestera? Diferentzia jolasteko igual erresagoa da. Zu altzare pala bat erosi, 4 lagunekin geratu, padeleko kantxara fan, eta nahiz eta ez jakin jolasten, erresagoa da, behin sartzia erresagoa da, baina gero hori dominatzia da betikua. Baina erresagoa da jolasteko eta asko oso beto pasauleik etzu lehengoko sarrera hortan. Tenisien ez botzezu joten lehengokuen hor guketin ja. Hemen bebai daukotzu paretak, beste dinamika ezberdina da. Orduan horregaitxik, ikusten da padelak euki dauen boom hori. Aurten egongo da San Juanetako tenis txapelketarik? Hortan gabitz, ondion ez dugu pentsau esebe, gure intentzinua da, boltak ematia berriz, lehen egin jako ontsi Santa Mazetako txapelketean jau, eta lehen bezala be, lehen San Juanetako txapelketean jau, igual urte honetan, buelta oleike. Ez baldin bada urte honetan, urrengo izango da.